ziola. Zara zango dutzulen ba, dagoeneko danok soberan ezagutzen dugun bitxotxu batek markatzuta aurten, Bizkaiko Foru Aldundiak jaunegi eder honetan ekitaldian gauzan gonbidatuz kopurua, aurten mugatu da, baina urteroko zordu eta ekitaldi honek bere biziko garantzia izaten jarraitzen dugu guretzako ben. Eta nabas eta sariak banatu aurten be iraberean banatuko dira bai horixe. Gaurko ekitaldia izan daitela beraz aldarrikapen txiki bat. Kultura arloaren eta bereziki euskarazko kulturaren daupadek zendu eta osasuntzu bizirik jarraitzen daben erakusgarri. Areto honetan ezagozien arren, zuzenean ekitaldi hau jarraitzen izan izin guztioi behar, hortxe pantailen bestaldean, segide, lagun, rokorrean, herritar eta komunikabideo kasetak egin eskerrak emon gura dutzu bedaz, dalon izenean, izan zuen kompainia zegoen dugulako aurrera, gaurko ekitaldi xume bezain ederragu. Tira, eta ez gaitezan ekitaldia askoetan etorri gara. Laster, nimendu ditxibarru, aurtengo logoseta sarinunako holtzara goko sarian, zeuen sorkuntza lanaren aitortzea, jasotzeko. Bizkaiko Foru Aldundiko euskara kultura eta kiroltzeko ere, baina baita Bizkaio osoaren aitortza eta eskerrona, zuek egin artean eskerrona jasotzeko. Dana bada, horretik, etxe honetako anfitrioetariko bati emon gura dutzat berbea. Gure artean dugu, euskara, kultura eta kirol Foru Diputatuak. Gorea bilo, erdo, zeurea eta berbea, txalo da benetan. Egunon, bertaratu zarien guztioi eta pantailaren beste aldean jarraitzen ari zarien guztioi. Musukoa, maskarilla, mosala, ahoestalkia, maskara eta beste ez dakit zenbat bat ere gogoko ez doguzanak, baina erabili beharrekoak doguzanak egunotan. Hilabeteotan gehien errepikatzen diran hitzetariko batzuk dugu aipatu ditudanak. Beste hizkuntza batzutan hitz bakarra dago horreik be esateko. Gurean ostera, pentsa zeinbet esan dodazan, eta nik ezagutzen ez dodazanak eta erabiltzen diran beste hainbat be izango dira. Egia da horrepatzutan zailtasunak ekartzen dozela eta horri biltzen gara gero erregulatu nahian, zein da egokiena, zein da zuzena eta bar. Baina bada zerbait argi adierazten dana, eta hori da gure hizkuntzateukan aberastasuna eta egokitzeko kapazitatea edo ahalmena. Aberatsa dugula gure hizkuntza ezin ukatu, eta sortu barri dan egoera batera egokitzeko sekulako ahalmena ere beste behin be erakutsi dauzku. Eta horixe da seguruenik daukagun ezaugarri nagusietariko bat. Datorrenera egokitzeko gaitasuna. Ez dago esparru bakar bat zeinetara euskara egokitu ezin daiteken. Eta hemen gara guztiok beste egun batez euskararen nazioarteko egunaren bezperan. Alkartuta, distantziak mantendu behar diran neurrian mantenduta, baina alkartuta eta alkarregaz ospakizun eguna dugun honetan. Beste urte batez, labaseta sariak banatzeko ekitaldiak batu gaitu. Euskara eta euskarazko sorkuntza lau haizetara zabaltzeko asmoaz. Ospatzeko eguna da. Urtero esaten dut gauza bera, baina aurten be horixe dinot. Lehen ibili gara zarituekin komentatzen. Momentu baten hasi ginala pentsatzen, egingo dugu ez dugu egingo, baina bai, egin egin behar da. Urtean behin behintzat hartu daigun paradatxoa egin eta euskara ospatzeko eguna. Zer da ospatzen duguna? Euskararen bizindarra. Bidean aurrera egiten dugula. Orain urte batzuk baino, erabiltzaile gehiago garela. Hiztunak aktibatzeko ariketa sozial baten bigarren edizioa, Euskaraldia, amaitzear dugula, eta aho biziz, belarri prestez gain, ariguneak be baditugula oraingoan, sortu ditugula. Euskarazko sortzaileak badoguzala, ona hemen, euren testigua hartzen dabenak, aurre edo ordezkaritza hartzen dabenak, sortzaileen lan horreik epaitzeko moduko jentea be, badaukagula, epaimaiak eta osatzeko. Eta sortzaileen lan hori
konsumitzeko gai izan eta gogoa daukagun herritarrak be bagagozela. Egoera berrietara egokitzeko itzelezko gaitasuna daukala gure hizkuntzak, dogula euskal hiztunok. Berandu heldu zen euskerea letra idatzietara, baina hortik aurrera egia da esparruak bereganatzen joan izan dela. Letrak, edabideak, administrazioa bera, familiak, banketxe, osasun eta antzerako gizarte zerbitzuak. Zandot hasieran horixe dela seguruenik euskereak daukan baliorik esanguratzuena edo adierazgarrienetarikoa, egokitzeko gaitasuna. Zelan bizirango eban bestela, horren beste zailtasun, jasan behar izan dituen hizkuntzak gaur egun arteño, eta zelan proiektatuko gendun etorkizuneko bizirantz edo erronketarantz be. Zein dan giltzarria? Erabilera. Zenbat eta gehiago erabili, orduan eta beratzago. Hiztunak aktibatu egin behar gara, gu ikusita, beste batzuk be, euskerara hurbildu daitezen. Hiztunon portaera, klabea dugu, gure ingurukoek, konplexuak, bildurrak eta antzekoak albe batera utzi, usatu horreik danak, eta euskara ikasi eta erabiltzera animatu daitezen. Hiztunak garenok be, ezin gara hiztun izate horretan konformatu, eta trebatzen jarraitu behar dugu gure hizkuntza. Guneak bilatu behar dugu, alkarguneak bilatu behar dugu, alkarregaz aritu behar gara, ateak ireki, bidea emon, dibertitu, lasaitu, disfrutatu, eta gaur, inoiz baino gehiago, euskaraz sortu eta euskarazkoa kontsumitu. Gure zarituak be horixe da egindabena. Amaia Merin Unzuetak eta Miguel Ángel Llamas Montoiak ikusentzunezko alorrean, Jon Gerediagak eta Elena Olabek poesia alorrean. Urte konplikatuan jasotzen dozu esaria, oso konplikatuan. Edizio berezia da aurtengoa, xumea gaurko ekitaldia. Bizi dugun egoerak ez deuskulako bestelakorik egiten usten eta erantzukizunez jokatu behar dugulako. Behar bada, horgaitik guztiagaitik, esanguratsuago ere bada, zuek gaur hemen egotea eta dagokizuen saria jasotzeko moduan izatea. Zailtasunak zailtasun, egin dugu ekitaldia eta aurrera be egingo dugu. Euskararen aberastasuna eta erakargarritasuna aintzat hartzea, gure sortzailei tartea egitea, ezinbestekoa dugu lauaxeta sariak atzaki, Euskararen nazioarteko egunaren atarian. Baina ezin duguna sekula ahaztu da, egun guztiak behar dituela euskereak eta egun guztiak baliatu behar ditugula hiztunok. Emanegoak euskarari eta zorionak bihotzez eta animo jarraitu sortzen, guk konsumitzen jarraitu daigun. Da esan dutzat, urtxe agertokian gelditzeko, sariek asasi behar dugulako, baina erdu mesedez agertokira zeu behar, Unai Rementeria Aldu Nagusi jauna, ostean entzungo bazaitu gube, orain sari banaketeari ekin aliziteko. Tira, lauaxeta poesia sariakaz hasiko gara, orain txen, eta kasu honetan, ezer baino lehen, lauaxeta poesia sarian, 35 urtetik beherako olerkarian zailean, munduan deserosotasunak oinarri dituan liburu bat saritu gura dugu. Eta liburuko ataletan poetak bilaketa egiten dugu errealitateak jartzen dizkigun mugen aurka. Norberaren hizkuntza poetikoa osatzeko erabiliz. Horixe da epaimaiak ondorioztatu dagoena urrengo saria banatzeko. Eta Bilbao Andereak be aurreratu badeuzku ben, 35 urtetik berako olerkarien zailean, beraz, sariduna, Elena Olabe, zeldak gorputz honetatik poema bildumagaitik da. Txalo bero bat, berak gaur ezin izan da gaur hemen egon, baina haren izenean Mercedes Duinabeitia jasoko dau, Elenaren izekoak jasoko dau saria.
Hortxe bere sarian, ezin deutzagu guk emon, protokolo kontuak, baina hartxe bai argazkia aterako ditzagu. Mercedes, Elenaen izenean zozer esangura badozu, zure da mikrofono. Bueno, egun ondenoi. Elena 23 urte ditu eta gaur ezin izan du hemen egon, Madrilen dago eta baina bere partez hitz batzuk irakurriko dizkizuet. Eskerrak. Alde batetik eskerrik asko Lauazeta saria eskaintzen duzuenoi. Eta aldi berean, mila esker Balea Zuriako lagunei. Zehazki poesia zaintzeko mimoz egiten duten esfortzuagatik eta eskainitako babes eta konfidantzagatik. Oraindik ez daukat oso argi poesia zer den, poema bat definitzen, ez dakit. Hainbat berba ditut buruan, alea, zuloa, irekidura, metodoa, prozedura, korapiloa, azalera, alde bateko eta bestekoa, desegitea, gertutatzea. Poemak paretak modukoak izan daitezke, biltzen, estaltzen eta eraikitzen baitute, eta aldi berean ireki ere. Poema hauek ez dira nireak soilik, elkarrizketa, elkarrekintzan, elkartzean, bestearekin harremanetan, eraikitakoak baitira. Nire eskuek idatzitakoak, baina beste horien berba, afektu, keinu eta hausnarketa zirriborraturikoen gainean bordatutakoak. Beraz, esker berezia haiei, afektutik, geldotasunetik eta kontuan hartzetik paseoan laguntzen nauten bide lagunei. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mercedes. Eta zorionak zeuribe, joba zoragarria daukazuta. Tira, goazen ba, poesia sarien bigarren atalari erreparatzera. 35 urte baino gazteagotan emondugu, goazen orain, 35 urte baino gehiagoko olerkarien sailean epaileak erabaki dauen 2008ko Lauazeta poesia saria emotera. Eta epaimaiak zergaitik erabaki dau datorren saria emotea, bada 3 doain dituan obra izateagaitik. Plastikotasuna, argitasuna eta zehaztasunetik kosmologiarako bidea egiten dauana dalako. Beraz, aurtengo Lauazeta poesia saria Jon Gerediaga idazlearentzat da. Natura berriak poema liburua gaitik. Aurrera, Jon! Hortxe ba, argazki ofiziala eta zurea da ba, Errebea. Egunon da nahi. Eskerrik asko den hori, eskerrik asko lehenik eta behin Lauazeta sariko antolatzaileei, Bizkaiko Foru Aldundiari, eta gaur etorri zareten guztioi. Eta eskerrik asko batez ere etxekoi, familiari eta lagunei. Zertarako poetak eskasia garaian, galdetu zuen Hölderlin poetak. Zertarako poesia eskasia garaian, para qué poetas en tiempos de penuria. Pandemia garaian, krisialdian, egia oste eta gezurraren garaian, beldurraren, burokraziaren, minaren garaian, zertarako poesia Damaskon edo Morian. Ba, noski, nik ez dakit erantzuten, ez bada beste poeta baten hitzekin. Edith Sodergranek idatzi zuen, edertasunik gabe ez dago inor segundu bakar bat ere ez bizi daitekenik. Sin belleza no hay quien viva ni un segundo. Utzidazue orain eskerrak ematen, orduan poeten hizkuntzan, nire poema labur baten bidez. Hau ote da, baso izengabe hau izendatu beharra ostoek zeruko argi guztia biltzean, eta izearen zeinu okerrak orbelean ulertu nahia eta ezina, eta eder izateaz nekaturik
bazterbidean makurtuz doan lore urdina salbatzeko ametsa. Hau ote da, edo bakean maitatzea, zure mandamentu ulertezinaren sugarra eta nekea. Eskerrik asko. Eta, eskerrik asko joan da, behon dizula. 35, zenbaki hori emoten daudala urtengo protagonista. 35 urtetik berakoen saria emon dugulako, 35 urtetik orakoena bai, eta Labaseta sarien ikusentzunezkoen saria banatzeari ekingo deutzagu, hain zuzen be 35 urte bete diranean dokumental hau sortzearen aitzakian. 2008ko Labaseta ikusentzunezkoen saria da, hausnarketarako begirada bat eskaintzen dauen hori. Hausnarketara bideratuta dagoen dokumentala izateagaitik da hain zuzen be sariduna duela 35 urte, edo bertako 35 urteko gertakariak eta testigantzak berreskuratu eta ondo berreskuratzen jakiteagaitik egindako dokumentala. Beraz, 2008ko Labaseta ikusentzunezkoen saria da, Non dago Mikel lanaren zuzendari diren Amaia Merino eta Miguel Ángel Llamas bikotarentzat. Zorionak! Hortxe ba, Amaia Merino Unzueta eta Miguel Ángel Llamas Montoya Non dago Mikel dokumentalaren egileak hortxe argazkia beraz. Eta mikrofonoa zeuentzako. Ari gara eztabaidatzen. Bueno, unon, mila esker etortzagatik. Lehenik eta behin esan, edo aipatu nahiko nuke zein ilusio berezia egiten didan neri, 30 urte eman ditudalako Euskal Herritik kanpo, euskararekin zerikusia duen lan baten saria edo eskuratu, benetan ilusio handia egin dit, ze 30 urte horietatik 24 eman ditut Ekuadorren, hemendik oso urrun, euskara bat ere hitz egiten ez den eremuan, baina nire zorionerako edo ez dut ahaztu. Nunbaiten barruan gordeta zegoen, naizta ama hizkuntza ez izan, hemen dakat ama. Eta hori, ilusio handia egiten dit, orain euskaraldian murgilduta gaudela, eta hau nahi nuen zuekin konpartitu. Bestalde, eta labur-labur esan behar dut, pelikula bat ez dela bi pertsonen artean soilek egiten, naizta produkzio txikiak akotzen artean izan, beti jende asko dago gurekin lan egiten, eta aipatu nahi dute bereziki Izaskun Arandiaren lana, ekoizlea, eskerrak, ekoizleak existitzen direla. Eta, bueno, musikaria eta soinua eta argazkigintzan ibili diren kideak. Eta baita ere, eta oso garrantzitsua iruditzen zait, pelikula hau auzolan moduan eginda, crowdfunding baten bidez eskuratu genuen behar genuen diruaren partez, pelikulak ere oso garestiak dira, eta orduan haiei eta esan eta aipatu ditudan langilei ere saria eskainita, mila esker. Egunon, bueno, binaka lan bat egitearen abantaila da, 2 minutu eman dizkigutela bakoitzari hitz egiteko, nik bat egiten dut Amaiak botatako hitzekin, eta ordun nire mezua beste bat izango da, horrela aprobetxatzen dugu eta osatzen dugu. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, sari hau emateagatik. Non dago Mikel pelikula, memoria ariketa bat izan da. Memoria historikoa nik ulertzen dut, ilunpean dagoena argira ekartzea. Gertakari lasgarriak gogoratzeko eta
bereziki berriro gerta ez daitezen. Hori da helburua. Filma hau, non dago Mikel, torturak Euskal Herrian utzi duen arrastoa salatzeko egin genuen ere bai. Dakizuenez, Pako Etxeberriak eta bere lantaldeak tortura utzitakoak Euskal Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan ikertzen ibili ziren eta ikerketa ofizial horretatik zenbaki izugarriak eta beldugarriak atera zituzten. Espainiako indar polizialek baita ertzaintzak ere milaka lagun torturatu egin zituztela esaten zuten ikerketa horretan. Gaur gaurkoz eta Mikel Zabalzaren kasuan gertatzen den bezala, agintariek ez dute egindako min hori aitortu. Egia, justizia eta erreparazioa biktimentzat eskatzen dugu, baita ere torturatuentzat. Haiek ez dute oraindik hori jaso. Noiz arte, hori da gure galdera. Zoru etikoaz asko hitz egiten dugu, eta zoru etiko duina etorkizunerako nahi badugu argitu behar dira gauza asko. Nortzuk ziren torturatzaileak, nork ematen zituen aginduak, edo nortzuk ematen zuten agindua. Non daude orain, lanean jarraitzen dute, ze ardurak dituzten. Benetan gauza hauek argitu behar dira. Tortura berriro gerta ez dadin. Ez hemen, ez inon. Eskerrik asko. Eskerrik asko Amaia eta Miguel Ángel. Eskerrik asko zuri be Lorea, baina ez joan urrun, gero behatzera beheman beharko zaitu eta. Tira, eskerrik asko, benetan danoi, egindako ariketa hori, memoria ariketa horregaitik, en fin, sorkuntza lanak ze importanteak diren gizarte aberasgarriago bat osatzeko. Eta gure aldun nagusi jauna hemen daukagu, eta berari emon gura deutzat berbea. Unai Rementeria, Bizkaiko aldun nagusia da bera. Aurrera. Eskerrik asko, Egon, eta guztioi ongi etorriak izan zaitezela zelanez eta etxe honetara. Gaur titular bat jartzearren edo izenburu bat jartzearren esango neuke gaitz guztien gainetik badaukagula euskera sormen hori, ezta? Por encima de cualquier tipo de pandemia existe la creatividad en euskera. Hori bai esango neuke titular bezala edo behintzat buru jartzeko bezala. Esan bezala ez bakarrik Berton Zagozenei eta eskertzen dutzuegu pilo bat ona etorri izana, baina bai beren etxetik edo lanetik ikusten dabiltzanei ere ongi etorriak Bertora. Euskararen etxea gaurkoan ere eta 365 egunetan esan nahiko neuke badugula aldundi hau eta aldundiko jauregi hau. Sarritan administrazioan buruan gaudenoi gertatzen jakun gauza bat da, esan bezala sarritan gizarteari mezuak igortzen edo emoten dutxagu zala, ezta? Eta mezuak emoterakoan, askotan, nik neuk behintzet aurretik nolako ejerzizio bat edo lantzo bat egiten dut, eta esaten dutana da neure buruari, bai, ondo da mezuak igortzea, baina norberak betetzen alda hori aurretik. Hori da galdera. Ez da bidezkoa, ez da zilegi, inori ezer gomendatzea edo ezer esatea norberak aurretik betetzen espadauen. Gauza bera ikusten dut nik ere euskerarekiko eta euskera erabilpenarekiko. Gauza bera, bai, kultura zaintza eta sormena sustatzeko momentuan. Aldundi honek, kulturarekiko konpromesua eguneroko kontu bat izan behar dauala dinot. Hori azpimarratu behar dugu. Eta horrela izan behar dau, batipat euskera arloko kultura erabilera eta sormenarekiko ere. Administrazioak eredugarri izan behar gara. Eta sarri askotan, badakit, ez dugula gure programak martzan jazer duguzenean guztien gustokoa egiten. Hori ere, aitortu behar dugu, baina gure konpromesua hortze dago eta gure konpromesua hortzez egitu behar dago.
Bizi dugun egoera erabat berezia da bai. Bere islada ere badauka, non eta arlo honetan, osasunak badakizue dana baldintzatzen dauzku, eta hau ere baldintzatzen dauzku. Eta alkarri sarrien egiten dutzagun galdera egunotan, behitzen nik sarri askotan entzuten dudan galdera da, zelan gaude, edo zelan zaude, ezta? Hori da guztion artean egiten duguna. Eta nire erantzuna, lehen partekatu dut sarituekin, nire erantzuna euskeraz esaten dut, eta beti erantzuna izaten da hobeto gurean bai. Beste hizkuntzetan ez dut lortu hobeto gurean gure dauenak edo espresio horrek gure dauenak borobiltasun hori ez dut lortu. Ez erderaz, noski, ez da beste hizkuntzetan bez. Horrek esan nahi dau ez gaudela ondo, hori aditzera emoten dut espresio honekin, baina bai era berean esaten dut hoberantz joan gaitekezela eta dudarik ez daukadala hoberantz joango gareala. Bai gure osasun egoeran eta bai gaitz honetatik urtetzen, eta baita kultura munduan ere. Batek bestearekin zerikusia dauka, osasun munduak eta gure kultura sormenean. Neurrikin bizi gara, bai, eta bizi beharko gara, baina harremanak, hartu emonak, horrek inolaz ere ezin dugu ezabatu. Gehiago esango dut, isolamendua ezabatu behar dugu gure tartetik. Eta horretan, euskerak, hizkuntzak, kulturak, sormenak, bere paper esanguratsua dauka. Bakuna da, txertoa da, txerto ederra. Giltzarri izaten ari da, gizartea laguntzen dautzozue zentzu horretan, eta gure izaera sendotu ere. Zuen sormenaren bakunarekin beraz, eta gaitzaren kontrako bakunarekin, dudarik ez daukat, aurrera egingo dautzagula. Ziur nago beraz, egoera hau gaindituko dugula, eta indarraz urten behar dugula hemendik. Horrezaitik guztiagaitik, euskera kultura indartsu bat nahi dugu lurraldean, Bizkaian. Oso indartsua. Zentzu horretan Amaia, Miguel, Jon eta Elena, zuon indarra behar dugu, zuok aipatutako indar hori, sortzaileen indarra, zorionak beraz Lauaxeta saria jasoteagaitik, benetan ilusio handia emoten dauzku gaur ekimen hau egiteak, mesedez, segi horrela, segi zentzu berean, alkartzen, giltzarri izaten, auspoa emoten, indarra emoten, segi gure bakuna izaten, indartsu, eta beti ere hobeto gurean. Eskerrik asko, benetan, bihotzez. Ez daite joan nahi, bai Uixem, eskerrik asko, Rementeria jauna, zeuri be. Eta ekitaliari amaiera emoteko, sarituei igoteko eskatuko dutzuet, argazki familiarra be egiteko, baina baita zeuri be, Lorea Bilbao, Euskara Kultura eta Kirol Foru diputatuari be, igozatezi edanok. Mesedez oholtzaran, unai be zain dauko zuen, eta ekitaliaren une honetan, sarituei merezidamen omenaldi eta erreberentzia egiteko, orezko agur berezi bat eskainiko deutzuegu aldundiaren izenean. Eta berezia dinot, dantza honetarako ohikoa ez dan instrumentu bategaz, ohikoa ez dan instrumentu bategaz, dantzatuko deutzuelako esan bezala ohorezko agurra. Gugaz daukaguz, Olesia, Ukrainiako musikari bizkaitar eta erabat euskalduna, por cierto, eta Katalin dantzaria. Hemen dagoz, aurrera neskak.
zorionak, eskerrik asko egiten zuen beharagatik, eta datorren edizioan, alkan ikusiko dugulakoan, familia bazkenaz, babaz. Datorren urtean.